Bale, hasi egingoa martxoko ohiko pleno honekin, ezoiko fetxan eta bai itxatu nahiko nuke, de hecho, eskertzia, bai EAJ eta bai PSko taldiei fetxa aldaketa hau onartzea, bai gobernu taldean eta baitxa teknikalizien antolaketa ikuspegitzik komeni jakun astebete hau aurreratzea eta eskertzia eguitzako jarrera zentzorretan. Gai zerrendako lehenengo puntu da otsailaren 26ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Bale. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak. Ez da posu ezer. Hirugarrena, Ubera auzoan 7. sektorearen garapenerako 7.1 ejekuzio unitaterako onartutako birparzelazio proiektuaren ondorioz saihesbidea egiteko Bergarak udalaren izenean dagoen 1.380,55 metro karratuko jabari publikoko lursailaren emakida luzatzeko eskaera. 2014ko urtarrilaren 27an egindako plenoan erabaki izan 10 urtez emakida ematea hor unitate horretan jabari pribatua dutenei, zehaztuta bakoitzari zenbat metro usten zitzaion, eta orain eskatzen due luzatzea. Eta proposamena da, beste 5 urtez luzatzea, zehazki 2029ko maiatzaren 19 arte, emakida hori eta zehazki izango litzeke, bigarren partzela pribatuari 3.2,2 metro karratu, hirugarren partzela pribatuari 289,56 metro karratu, laugarrenari 218,28 metro, bosgarren partzelari 292,28 metro, eta seigarren partzela pribatuari 327,01 metro karratu. Eta hori da onartzea proposatzen dena. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, Agorosoin kirolgunearen fitness eta pisu libreen gelarako ekipamenduaren erosketa eta horren mantenuaren lizitazioa deitzea eta lizitazio hori arautuko duten baldintzen pleguak onartzea. Proposamena da bai plegu administratiboak eta teknikoak onartzea, lizitazioko aurrekontu oinarria 230.000 izango litzeke eta bezbarne. Eta kontratuaren balio estimatua bezik gabe 180.000 eta 82,34 euro. Mantenue kontratatuko litzeke 5 urterako. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. Martxanterak, Bergarako talde feministak aurkeztutako mozioa Palestinari buruz. Honela dio. Zioen azalpena. 5 hilabete igaro ondoren, Israelek Gazako eta Zisjordaniako osoetan, eskoletan, errefuxiatuguneetan, ospitaletan, unibertsitatetan eta ambulantzietan bonbardaketak eta limiterik gabeko masakreak egiten jarraitzen du. Aldi horretan, nazioarteko zigor auzitegiko fiskalak gerra krimenengatik ikerketak abiatu zituen, eta giza eskubideen aldeko erakundek eta nazio batuetako agentziek premiozko dute nazioarteko komunitateak premiazko neurriak hartzea sarraski hori geldiarazteko. Horri dagokionez, abenduaren 29an, Hegoafrikak Israel genozidioagatik salatu zuen nazioarteko justizia gortean. Hilabete beranduago, auzitegi berak ebatzia eman eta Israeli genozidioa saihesteko agindu zion, eta ebatzi honetan aitortu zen
gertatzen ari dena herri palestinarraren aurkako genozidioa dela. Era berean eta geroago, Amnistia Internazionalak dio Israelek ez duela betetzen genozidioa saihesteko agintzen duen nazioarteko gortearen epaia. Gazara laguntza humanitario egokia iristen usten ez duelako. 2023ko urriaren 7tik 2024ko martxoaren 4 bitartean bakarrik 30.500 pertsona baino gehiago hil dituzte Gazan. Horien artean 13.200 haur gutxienez. Save Childrenek salatu duenez. Haurren heriotza gehiago izan dira Gazako zerrendan azken hilabeteotan, 2019tik munduko gatazka guztietan baino. Erakunde horren arabera, haur bat 10 minuturo hiltzen da Gazan. Genozidio delitua prebenitzeko eta zigortzeko konbentzioaren lehenengo artikuluak, Espainiako estatua sinatzaile duenak, estatuak behartzen ditu gizateriaren aurkako mota horretako krimenak prebenitzeko eta zigortzeko neurriak hartzera. Gogora dezagun gainera, genozidio hori herri palestinar baten aurka egiten dela. Amnistia Internazionalek eta Human Rights Watchek salatzen duten bezala, hamarkadak daramatzan herri palestinar baten aurka. Armak enbargatzea ezinbesteko urratsa da norabide horretan, eta betebehar morala ez ezik legezkoa ere bada, Espainiako esparru juridikoan jasotzen den bezala. Izan ere, debekatu egiten da armak saltzea gatazkan dauden herrialdei, edo giza eskubideen urraketa handiak dituzten herrialdei. Hauek dira arauak. 53/2007 legea, abenduaren 28ko defentsarako eta erabilera bikoitzeko materialaren kanpo merkataritzaren kontrolari buruzkoa, armen merkataritzari buruzko tratatua, Espainiak 2014ko martxoaren 17an berretsia, eta hirugarrena 2018ko jarrera bateratua 254 aspe, atzerri eta segurtasun politika erkidea, 2008ko abenduaren 8koa, teknologia eta ekipo militarren esportazioa kontrolatzeko arau komunak zehazten dituena. Aurretik ere antzeko erabakiak hartu izan ditu Espainiako gobernuak, hala nola Libian 2011an armen salmenta etetzea, PSOE agintean zela, edo istiluen aurkako materialaren salmenta Venezuelan. 2014ko abuztuan Israeli armak saltzeko aldi baterako etenaldiaren aurrekaria ere badugu. Data horretan, Mariano Rajoy presidente zela, Israelek 2.205 pertsona palestinar erail zituen Gazan. Horietatik 528 haurrak. Garai hartan, arma enbargoa justifikatuta bazegoen gaur egun ezinbestekoa da. Garrantzitsua da arma enbargoa bi norabidetan ulertzea. Hau da, Israeli armamentua eta segurtasun teknologia saltzea eta erostea debekatu behartzaio. Espainiak saltzen dituena baino asko arma gehiago erosten dizkio Israeli. Israelek Palestina erabiltzen du batez ere Gazako zerrenda, esperimentazio eremu gisa arma berriak eta errepresio metodoak probatzeko, eta gero esportatu egiten ditu, munduko biztanleria zibilaren aurka erabiltzeko. Produkto horien borrokan, frogatutako gisa iragartzen dira eta hori balio erantzi bat bihurtu da segurtasunaren eta nazioarteko defentsaren merkatuan. Israelek sustatzen duen marka borrokan probatua da eta Palestinako populazio zibilari buruz probatu diren produktuei egiten die referentzia. Genozidio batek kontuak eman beharko lituzke eta ez etekin ekonomikoak. Espainiako estatuko gobernuak ez ezik, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta tokiko administrazioak ere mundu osoan pakea mantentzen Israelek Palestinako herriaren aurka egiten dituen krimen sistematikoen aurrean duen zigorgabetasuna aimaitu behar da. Giza eskubideak betetzen direla ziurtatzea
administrazioaren maila guztietara hedatzen den betebeharra da. Hala nola, Israelgo enpresa konplizeetan inbertsio publikoa kontrolatzea. Egia da, estatuetako eta lurraldetako gobernuek zeregin garrantzitsua dutela giza eskubideen sustapenean eta babesean, baina tokiko gobernuek abangoardian egon behar dute eta pertsona guztientzako giza eskubideen errespetua bermatu behar dute. Horregatik guztiagatik Bergarako Udalak erabaki du. Palestinan berehala suetena eskatzea eta gobernuari eskatzea Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartu eta emango dela ziurtatzea, beti ere langile humanitarioen babesa bermatuz. Biztanleria zibilaren aurkako eraso guztiak salatzea eta nazioarteko eskubide humanitarioekiko eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearekiko errespetua eskatzea. Nazio Batuen erakundeak, gerra krimenak eta gizateriaren aurkako krimenak, genozidioa eta apartheida barne, amaitzeko eta zigortzeko behar dituen mekanismoak aktibatuz. Onartzea okupazio kolonialea eta apartheida direla gatazkaren egiturazko arrazoiak eta nazioarteko komunitateak, Nazio Batuen ebazpenak eta giza eskubideen nazioarteko zuzenbidea bete behar dituela, bake justu eta iraunkorra eraikitzeko berme gisa. Israelgo gobernuarekin harreman instituzional guztiak etetzea behin betiko suetena izan arte. Palestinako herriaren giza eskubideak bermatu arte eta Israelek nazioarteko zuzenbidea eta Nazio Batuen ebazpenak bete arte. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatzea udal honetatik egiten dugun bezala Espainiako gobernuari exigitu diezaiotela estatuko esparru juridikoan ezarritako betebeharrak bete ditzala eta Israeli norabide biko baitura militarra ezar diezaiola, bai eta Israelekin lankidetza militarreko eta segurtasuneko programa guztiak bertan behera utz ditzala ere, Palestinako herriaren eskubideak errespetatu arte. Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari eta Espainiako gobernuari Gazako zerrendaren aurkako bonbardaketak eta setioa gelditzeko behar diren neurri diplomatiko guztiak har ditzatela eskatzea. Israelgo gobernuaren eta haren arduradunen aurkako zigor programa barne eta Israelgo estatuarekin harreman diplomatikoak etetzea nazioarteko zuzenbidea eta Nazio Batuen ebazpenak bete arte. Aurreko erabakia jakinaraztea Iñigo Urkullu, Eusko Jaurlaritzako lehendakariari, Josu Iñaki Erkoreka lehendakari ordeari, Ramiro González Vicente, Arabako Foru Aldundiko diputatu nagusiari, Elisabet Etxanobe, Bizkaiko Foru Aldundiko diputatu nagusiari, Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusiari, Maria Victoria Txibite, Nafarroako Foru Komunitateko lehendakariari, Pedro Sánchez, Espainiako Gobernuko presidenteari, Jose Manuel Álvarez Bueno, Kanpo Arazoetako Europar Batasuneko eta Espainiako Lankidetzako ministroa, udaletxetik erregistro bidez egin behar da kontaktua, Margarita Robles Carrillo, Defensako ministroa, udaletxeko registrotik, Josep Borrell, Europar Batasuneko atzerri eta segurtasun politika erkidegoko goi ordezkariari, eta Antonio Guterres jaunari, Nazio Batuetako idazkari nagusiari. Zeo zer adierazi nahi duzu edo buskatu ingo du? Mozio hau onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin.
Gaizerrendaz kanpo eta eskaera eta galdere puntura pasa baino lehen, beste mozio bat aztertzea proposatzen zaizue, EAJ, PNV eta PSOEk aurkeztue, eta izenburua dauka Ekialde Hurbileko muturreko indarkeria egoerari buruzko mozioa. Aztertzearen aldeko botoak, aho batez aztertze onartuta irakurri egingo dut. Palestinarrak beren lurraldetik kanporatu eta Israel legez kanpo okupatzen hasi zenetik 75 urte pasa direnean, azken 4 hilabeteotan euren armadak Gazako zatirik handiena suntsitu du eta 28.500 pertsona inguru hil ditu. Horietatik gutxienez 17.000 haur UNICEF-en kalkuluen arabera eta 78.500 zauritu utzi ditu. Gainera, beste 6.000 pertsona daude obra hondakinen azpian. Etxebizitza eraikinen erdia baino gehiago suntsitu dira, ospitale, eskola eta azpiegitura gehienez gain. Israelek ezarritako misilek eta setioak herritarrak ur, elektrizitate eta elikai zerbitzurik gabe mantentzen dituzte ordutik. Eta urbanak, Palestinako errefuxiatuaren txako Nazio Batuen Agentziak, salatu duenez, 2,3 milioi biztanleen artean 2 milioi pertsona beren hirietatik bota dituzte, eta bien bitartean bonbardaketak eta lurreko inbasio militarra jasatzen jarraitzen dute. Israelgo estatua palestinar biztanleria zibilaren aurka egiten ari den eraso indiskriminatua onartezina eta gaitzesgarria da. Biztanleria zibila inoiz helburu militarra izan ezin duena, blokeatuta dago munduko aire zabaleko kartzela handiena deitzen duten horretan. Aldi berean, asko kezkatzen gaitu Zisjordanian Israelgo armadak eta kolono juduek eragindako indarkeriak, bereizi gabe tiro eginez eta palestinarren jabetzak suntsituz. Azken hori, 2024ko otsailaren batean ere aitortu zuen Bidenen administrazioak. Nazio Batuen erakundeko agentziek hondamendi humanitariotzat jo duten egoera horren aurrean, Bergarako udaleko osoko bilkurak bat, uste du Israelgo estatua biztanleria zibilaren aurka egiten ari den eraso bereizi gabeak eta kolektiboak ez dituela inongo gertakarik justifikatzen. Ez da Hamaseko urriaren 7an populazio zibilaren aurka egindako terroristak, gordinek onartezinak eta gaitzesgarriak direnak. Israelen erasoek milaka hildako Gazako lurraldearen erabateko suntsipena eta biztanleria osoaren nahitaezko desplazamendua eragiten ari dira. 2. Eskatzen dugu su-eten osoa eta mugagabea, Gazako eremuan blokeoa etetzea eta herritarrak beren lurraldera itzultzea, bai eta Zisjordaniako herritarren aurkako erasoak amaitzea ere, joan den urriaren 7tik gogortu egin baitira. 3. Israelgo estatuari exigitzen diogu atxiloketa administratiboaren babespean modu arbitrarioan atxilotutako presoak berehala aska ditzala, kargurik eta epaiketarik gabeko atxiloketa mugarik gabe berritu daitekeena. 6.000 palestinar inguru atxilotu dituzte prozedura honen bidez, eta horien artean 100 adingabe daude. Amnistia Internazionalak salatu du hori. 4. 2023ko urriaren 7tik bere esku dituen baitu guztia berehala askatzeko exigitzen diogu Hamasi. 5. Nazioarteko legedia betetzea eta Israelgo estatuak sistematikoki mespretxatu dituen Nazio Batuen erakundearen ebazpenak betetzea eskatzen dugu. 6. Laguntza humanitarioa etengabe eta mugarik gabe sartzea eskatzen dugu.
herritarrei ura, elektrizitatea, erregaia, elikagaiak, sendagaiak eta bizitzarako funtsezkoa den guztia eskuratzeko aukera berrezarriz. 7. Gasako egoera jasangaitzaren aurrean eta are hondamendi humanitario handiagoa izateko arriskuarekin, Espainiako gobernuari eskatzen diogu jarrai dezala Europar Batasunari eskatzen, Europar Batasuna Israel elkartze akordioaren premiazko ebaluazioa egin dezala, giza eskubideen eta printzipio demokratikoen arloko harremanaren funtsezko puntuak betetzen ari diren iker dezan, eta bete ezean neurri egokiak har ditzala. 8. Babesten dugu Europar Batasunaren Israel-Palestinar bake plan integrala, eskualdean bake iraunkorra ezartzeko eta egungo indarkeria egoera etetzeko, bai eta erradikalizazio handiagoa eta gatazka berriak ere. Plan integralak besteak beste, Europar Batasunaren, Egiptoren, Jordaniaren, Saudi Arabiarren eta Arabiar Estatuen ligaren arteko bake prestaketarako konferentzia antolatzea aurreikusten du. Gazako gerrari, baina batez ere Palestinaren eta Israelen arteko gatazkari aurre egiteko. Horretarako, bake plan bat egingo da, Israelentzat eta Palestinako estatu independiente izango denarentzat segurtasuna bermatzeko eta bakea lortzen denean zer mekanismo politiko eta segurtasun mekanismo eta beste zer akordio eta proiektu abiaraziko diren ezartzeko. 9. Palestinaren eta Israeldarren bidezko asmoei erantzun bakarra emateko, bakean eta lankidetzan, bideragarriak diren bi estaturen konponbidearen ikuspegia eta beharra babesten du, eta bakea eta segurtasuna lortzeko funtsezko elementua da. Zozerradia zen edo, buskatu ingo da? Palestinako eremuan gertatzen ari da egoerari buruz gabizen honetan, pentsatzen du gure taldetik, gizarteak eskatzen tozkula garbiago hitz egin behar dugula, eta gertatzen ari da horren inguruan garbiago hitz egin eta gauzei bere izenetik deitzu biajeula. Eta horren adibide da martxanterak aurkeztu dozkuen eta onartu berri dan mozio hori, beraien adierazpenak pleno honetan, ero adibidez atzo Donostian egon zian adierazpen desberdinek. Palestinan aspaldizan apartheid egoera bat gertatzen ari da, eta aspalditik barkatu eta azken aldizan genozidio bat. Giza eskubideak urratzen ari dira, eta pentsatzen dugu hori oinarrizko arrazoi badala Europar Batasunak Israelekin daukan harremanak eteteko, harreman mota guztiak, komertzialak eta nola ez armekin zerikusia daukenak. Behin betiko sueten bat eskatu biako zan, bertan jende gehiago eziltzeko, herritar gehiago eziltzeko, laguntza humanitarioa iristen dela bermatzeko eta Palestinan ematen ari dan okupazio hori eteteko. Olako konpromisuak eskatu nahi jau, bai jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari eta estatu zentralari bebai. Eta pentsatze jau orain irakurri berri da mozio honetan edo testu honetan arinegi ez dan geratuko hori. Gaurko plenoan daukagun situazioa da bi mozio edo bi gai lantzen, bi mozio edo bi testu lantzen ari gala aparte, baina gai berdin baten inguruan. Eta pentsatzen du korporazio honek gaia bat izan da, testu bat edo mozio bat onartu biako zebala. Gure taldearen sentsibilitatea eta uste dugu gizartearena hobeto islatuta geratzen dela aurretik onartu dan mozioan, eta hori dela eta guk hurrengo bozkaketan ez dugu bideratuko bigarren mozio honek aurrera etxea. Onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, aurkakoak aldeko baino gehiago izan dienez, ez da mozio onartzen. Boto azalpenik.
Bai, guk adierazi nahiko genuke erabateko gaitzespena agertu nahi dugula talde bezala, Israelek Gazaren kontra erakutsitako indarkeria krudel, indiskriminatua eta masiboaren aurrean. Baita ere, erabat gaitzesten dugu Hamasek Israelen urriaren 7an burututako atentatuak. Eta gero, nazioarteko komunitateari exigitzen diogu Israelen eta Palestinaren arteko gatazkan esku har dezala. Gazako biztanleria jasatzen ari den indarkeria geldiaraziko duen suetena bultzatuz. Eta gure taldetik ere garbi daukagu konpoketa ez dela etorriko behin ere biolentziaren bidetik. Bueno, es una pena que el proponente de la anterior moción se haya marchado. Me imagino que tendrían prisa o posiblemente no sabrían que se iba a debatir este punto porque estaba fuera del orden del día. Quiero suponer que su preocupación es sincera y que si se han ido es porque no sabían que este debate se iba a proponer. No, porque también quería explicar la abstención de mi grupo a la moción anterior. Porque yo lo enclavo en el mismo contexto de los dos textos que se presentaron en el pleno anterior para el 8 de marzo, ¿no? Nosotros nunca vamos a votar en contra de ninguna propuesta que lo que haga sea llamar a la solidaridad internacional, por lo tanto nosotros nos hemos abstenido. Es verdad que al ser presentada por una organización del pueblo y no haber sido presentada por los grupos, no hemos tenido tiempo de poderlo trabajar como hacemos con otras mociones y por eso desde luego nuestra función o nuestra decisión era no obstaculizar que aquella también saliera, porque entendemos que, como digo, todo lo que sea llamar a la solidaridad, por lo menos ha de contar con la abstención de mi grupo. Sobre lo de hablar claro o no hablar claro, yo creo que en los últimos tiempos el Partido Socialista ha sido meridianamente claro. Primero, en Europa se está debatiendo por petición del Gobierno de España y también he de decirlo por el Gobierno de Irlanda, que se revise el convenio de asociación de la Unión Europea con Israel. O sea, lo que se pide de romper esas relaciones ha sido pedido por el Gobierno de España. Es verdad que las cuestiones que tienen que ver comunitarias pues tienen su tiempo y tienen su necesidad, pero desde luego el Gobierno de España se ha mostrado claramente. El alto representante de política exterior de la Unión Europea, el socialista Josep Borrell, ha hablado hoy, ha acusado directamente a Israel de usar el hambre como arma de guerra. Y yo aquí sí, y puesto que hemos instado un poco a todas las instituciones, a mí sí que me gustaría, porque otra de las propuestas que ha hecho el Partido Socialista es, y ya se ha anunciado que en breve llevará al Congreso de los Diputados, a las Cortes Generales, la propuesta de reconocer a Palestina como un Estado, y sí que me gustaría que los grupos que estamos aquí instáramos a nuestros partidos, a la representación que tengamos en Madrid, para que esa propuesta de reconocer Palestina pueda salir adelante, porque entendemos que es uno de los pasos diplomáticos más importantes a la hora de poder buscar la paz. Nada más. Muchas gracias. Azkeneko puntua eskaera eta galderak. Honekin bukatutzea emango genuke martxoko ohiko pleno hau. Mila esker.